上海，夜上海，你是个不夜城。Euskal Unibertsitateko bekaduna naiz, tesia gauzatzeko, eta beka bat eman zidaten Laurarekin batera Txinara joateko. Laurita naiz, Marbeillakoa naiz, baina Alguertan bizi naiz. Momentu honetan Euskara ikasten ari naiz. Ai. Trini Dinastia ez da proiektua, baizik eta konbibentziaren emaitza, ez? Ara joan ginen bakoitzak bere lana gauzatzeko, eta behin han egonda denbora osoa ematen genuen elkarrekin, eta txakurtxo bat agertu zen gure estudioan ere, eta 3 edo osatu ginen Trini Dinastia, ez? Orain prestatzen ari gara erakusketa bat, hemen kampusean, eta bueno, izenburua ez da izango nire lana alde batetik eta Lauraren lana bestaldetik, baizik eta Trini Dinastia da hor gertatu zana, ez? Eta ez bakarrik gure burutazioa. Utilizo elementos folclóricos o no, o sea, elementos que me llaman la atención de diferentes culturas y los mezclo como creando, no una propia, pero es como para la hora de crear, pues es lo que me llama la atención, lo que siempre me ha llamado. Tesian lurpeko espazioei buruz hitz egiten dut. Nolako balore simbolikoak dituzten eta ze interbentzioak edo sortu diren. Lurpeko espazio bat izan daiteke metroa, izan daiteke bunker bat, lurpeko hiri bat. De una bici carro que nos pillamos, pues en lo que es el carro lo transformamos en una chalaparta. Y el hecho de pues, no poder comunicarnos todo lo que queríamos con los chinos, pues o sea, la chalaparta permitía ahí, pues eso, irnos a tocar al barrio con los niños y estar 1h30, que si no es con una cosa, con un instrumento, es hablar, pero es hablar pues, en el lenguaje de la chala móvil. Gure lanak elkartzen dira leku berean sortu zirelako, elkarrekin antolatu eta prestatu genuelako. Hiri desberdina, guztiz desberdina delako, gaur egun ere ez daki zabaltzen ari delako mundura pixkat, artean kristonen espazioak eta infrastrukturak eta ditu. Nire ustez leku aproposa izan daiteke beste esperientzia bat lortzeko eta beste ikuspuntua. Ye Shanghai, Bai, noski. La dinastia Trini volverá. Bai, gustatuko litzaiguke ez dakit, denboraldi bat egotea, 2 hilabete edo berriro esperientziak izateko eta batez ere produkzioa egiteko, zean askoz merkeagoa da hemen baino. Zarkada handi bat gure txakurra Txoni Manoli. Txoni, maite zaitugu. 天胡地蹉跎了情。